Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzaren 85. atalera, 4. denboraldiko 26. atala, eta astero Gamerauntzaren Twitch kanalean, astelenetan, bosterdietan, batuko ga zuzenean grabatzeko. Horren ostean, naiz irratian igandero entzun gaitzakezue, 8:00 aurrera, eta baita ostegunero bergarako txapa irratian, 8:00. Nola ez, ohikoa dan bezala, beste plataformetan podcast edo bideo podcast modura entzuteko edo ikusteko aukera izango duzue, iVoox, Pertube, YouTube, Spotify eta bestelakoetan. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko, gamerauntzia.eus webgunean daukazue, eduki askokin, eta baita Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatu besterik ez daukazue. Ni Damian Madinabeitia naiz, eta nerekin dare betiko bezala, Arito Deriosola eta Lander Unzueta. Aupa! Aupa, atzaldeon. Zelan ja oporratatik bueltan. Bai, zoritxarrez bai. Azte santua bukatu da. Apirilaren 8an gabiz grabatzen hau. Badakizue egoten dela delay txiki bat, segun eta noiz entzuten dozuen. Eta, bueno, zoritxarrez bai, baina, bueno, albiste asko dago, ez? Bai. Ja, ez dakit, uda gerturatzen dabil, poliki-poliki, bentsat beroak hasi dira, azkenian. Eta ez dakit, gogoz. Ez? Ikusteko abe ze dakarren. Bai, azken egunotan, ez dago nolan albiste horren potenterik, ja, horren beste denpora dago ez, albiste komente barik, baiko guzla bat ematxo garrantzitsuek, baina egize da, badora lehorte moduko bat, baina aldi berien ja udara begire jarri dire asko, eta zire ez, bai, motorrako berotzen eta ja ritmo hartzen, bai. Hori da. Eta gero kontutan eukideak da, ez? Beti begiratzen dazu urteko produkzioa eta hori, kontutan izan, a ber, onjokan ez, baina laizte esartuko gala, ia, lehengo erena eginda dago, lehengo erena bukatzen gabiz, eta a ber, ze dakarren, ez, urte honek. Orokorrian zela ikusten duzu, flojotxu hau, o... Bai, ez, azkenengo guztiak oso potentiak izan dira. Bai. Horrengo da, purbait, ez, inpase edo horre lasaizo hartzeko urti askontzat, PlayStation komentu dugu askotan, ez da bela okinko urte fiskalien, ez da bela IP handizetako joku barrerik atarako, Nintendo be hor dabi, loinoko betiko lez ez dakigula asko datorrez datozen hilabetietan zer deko nesku hartien, baina aldi berien bai espero dugu kontsola barri datorren urterako, orduen, hor gabiz ez. Bada, eusko osa interesgarrizek urrunien, baina datozen hilabetietarako bastakitz benetan gauza potenteri dauen. Orduan esan honeke flojotxoa gabizela zentzu baten. Hombre, jolasa ez, baina Elden Ringen DLC-a nik uste hola potentena guretza behintzat, nahiko gertu da ona, ekainean. Hori da torro bai. Hori da. Gauza potoluak. Albiztiak azten du. Eta gero, oin esaten duzula, Subnautica bigarrena, ez hirugarrena, noiz esan zeben? Komentatu ginen aurrekoan, ez? Bai, ez da esan... Martxan dagoela, baina... Bai, horrenerako, ez da, ondinoko ez da bolan asmorik eserri guztoko. Aurten ez? Saldo bat ikusko dugu, baina nik uste aurten asko jota ikusko dugule, zera, early access bat. Hori da, hoxe izatean, Juan, zeurazki early accessean aterako dela. Baina, ez da aurten goda lan dabe, Sarbide goiztiara bera, ez da 2008 laurako. Vale. Ez que esan genean, Sarbide goiztiaz nahiko txukunak izaten ditu, Egizia da gero, askotan partida bertan bera lagabiera izaten dela, baina ja nahiko justagarria izaten da. Así que, bueno. Baina, alako jokuetan komeni da ganera, ez? Biziraupen elementuokaz eta bar, ja, mekanika barri deketzen badozun ja joku oso aldabela aldatu zentzu baten, horretan merezi dugu. Igual gero historik izagoa dekon edo, nik gure titxarron, ez? Joku oso aurten hartien. Baina, Subnautica bateri komeni dako alako zuzar bai. Guztizadoz. Bueno, besteri barik, nahi baldin baduzue, albistetan sartzen ga? Hori da. Ados, bai. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Oporraldiz igarra dugu ez, eta horregaz batera pirileko bideojokuen estrenaldizek ezagutzeko momentu heldu da. Ja betonetan ez dugu horren beste izen ezagun ikusko,
Baina egitze da, adi jarraitzeko moduko tituluek deko guzela agunotan, ezta? Harold Hallibat, Stellar Blade, Tales of Kensera Show, bueno, hainbat eta hainbat joku txiki baina interesgarri dauz, horretaz gain beste gauza handitxu hauek ikusko duguz guztiz barrizek izenez arren. Orduen, egun garrantzitsu dire, ja erdizke beste belanaldi baten sartzen gabizela esan lehik esentxu baten. Orduen, erritmoa geldotzen dabilen einien, beste indie edo joku txiki zeuek dabiz nabarmentzen edo. Eta horrek hasiko gara pirilien. Ilabeteko lehenengo joku handize, Children of the Sun deitzen dan, bideojoku bitxi eta misteriotxu bet da. Gaur bertan estrene da PC-erako. Eta da, Ren Rozer eta Devolver Digital estudioak batera sortu dabe bideojoku bet. Oin gitxi ezagutu gendun berez, nik lehenengo izango neke aurreko Steam Next Festan ikusin debala, eta bertan demoa probetako aukeriukin eban bebai. Eta bueno, dalako puzzle jokue gehizen bat, baina aldi berien akzioa behen nagusi da, ezta? Kontroleko gu alako sekta baten kontra dabilen neska gazte bat, eta pantaila bakotxien rifle hartunde, sektako arerio danak hil bierko duguz. Lehenengo bere kokaleku ezagutu bierko dugu, eta gero tirokaseko gara. Zein da apuruegakoa, ez garela bilko modu askien ibiltzen edo mapak esploratzen, ez? Alako kanpamendu baten inguruen ibilko gara, bakarrik eskerrera da eskumena mogitzeko aukeriagaz, eta hori, identifiketa ze elementu dauzen mapa horretan, nun dauzen txarrak, nundik aldogun tiroin eta bar, ja tiroketak hasiko gara, baina balak kontroletako aukeri duko dugu. Tiro bako txasuzina izango da, baina joten badotxagun beste txar bat hiltzen badogun, gero hortik olako rebote moduko bat eitzeko aukeri egongo da, beste nonora bideratzeko, ez? Bala mugatuk izango dire, eta horren horregaz jokatu biharra purtsu bet, maila bakotxak gainditzeko, eta aldi berien alik eta puntuazio horik onena lortzeko. Adibidez, kotxe baten, gasolinen tankin joskero standi eragingo dugu, edo beste nun joskero gauza berezizek egongo dira. Horren horregaz jolasten dugu apurbet, puzzle kutsu hori emoteko. Atal estetiko nahiko berezizeko bebai ikusten duzu moduen, olako, koloriekaz eta asko jolasten dugu modelo simplik ukin arren. Eta, orokorrien, nahiko proposaben interesgarri ze, igual ez da nontzat bez, baina merezi dabeena jarraitzi, ez? Eta ia gaur ikusko dugu abertzelan urtean dan. Bai. Nahiko... Itxura originala bezala pentsau jat. Bai. Eta jostagarrizka, ez? Eta bala hori bat hiltzen dezunean rebote hori eukitziak jokua mango jo. Ez da osoikoa hori. Hala, hasieran pentsatu dozu zenean, Sniper Elite, ez? Hori, neuke hori pentsatu ez lehenengo. Buruan. Eta bada oso jostagarria, ez? Ez dakit, presizioa eta jokua pizkat aldatzen da tiroen joku normaletik, eta gero esan dozuna, ez? Honek dauka beste berezitasun batzuk. Ez, bilatu bidozula beti anguloa, eta horrekin jolastia izango da. Ez dakite ze puntutaraino, denbora arazo badan, hau da, zu kontrol hori egin behar dozun denbora errealean. Hori den joan galdetzera. Ea, bala rebotatzen dunean zeu manejatzen dezu edo? Teko zuelako mira bat ez da begitzuteko, zuk emotetxosun norabidie. Ez dut uste denpora bat dauenik, igual bai, enaz gogoratzen asko demotik, baina berez bideratzi beraz da zaiena, berez kontuen hartu behar duzun edez nundik tirokatzen duzun, nori, eta gero aukera deko zuzen, ez? Ez da horren beste jaiotasune edo abilesize esango du. Hori da galdera, ez dan estrategia gehiago, ero trebetasuna gehiago. Bai, nik uste estrategizek dekola garrantzirik handizena, eta identifiketibe, bai, ez da aldozun mogidu, zegoal, tiro bat etxen dozu, azikera baten, petxetan dozu, ez dute ondoen, ametik ez dut aukerarik, baina gero mapi apurret ikusitxe, konturatzen zara, ona aldote berbideratu, eta hortik ez dakitzi arrein ez, apurret horregaz jolasten dugu. Zuten monibilizinen ez, Lander? Bai, eta gaur egun demoa dau probetako nagoa dozuen, Steamen dau momentuz, bakarri PC-erako dalez, bertan deko zuen. Children of the Sun, ez da? Hori da. Vale, hori da. Askotan gero, jendia dago entzuten eta, baina ze joku da, ez? Bai, hori komedia. Meri pasatzen bat, Komedia, bai. Beiziamen esatia. Jendia jakitzeko, ikusten dut, Steamen dagoela demoa, eta niri bentsat, tentatu nago, Lander. Merezio probetik, bai. Bihar irtetzen da,
bai, berotzen. Bitxu, bizera azkenien, bale, borrun txartu ikusi. Bai, justo ikusi dut, ontxe, bertan, Steameko paginan, ipintzen dau, apiria 9an, eta bai, este juego se desbloqueará en aproximadamente un día, así que bai, bihar. Bueno, gorko gune demo aprobetako duko zuen, eta eroiak ustetan badatxuen, bizerre osteko aukeriaz. A ber, demoa mantentzen duten jolasa saltzen jarrita eta gero ere. Bai, konfiantza baldin badauke eren jokuan. Bueno, azkenin nahiko proposadales demoa mantentzeko, maila, banatutako maila dire, altzu jarri, iru maila goti, eta listo besteri bari aprobetako, Orduan, espero, deskentzi bintzat. Oso ondo. Aurrera goaz, Children of the Sun itxitxe, eta aurrengoa, gehizenok ezagutuko dugun bideojoku beda, Grounded, Xboxen eta Obsidianen, biziraupen, esplorazio, aventura kooperatiboa, baina oin denporatxu bete urtezan, bai Xboxen, bai PC-en, eta oin, PlayStationera eta Switchera helduko da, horre, oine, aste batzuk iragarri bien, akordio eskaintza horren ondorizoa da, 3. bideojoku izango da, Pentiment eta Hi-Fi Rush heldu hostien. Eta, komente dutena, azken finien dalako biziraupen aventura bat, nun, gure etxeatzeko lorategi zen ibilko garen, ezta? Tamaina niminoko umiek kontroleko duguz, gure basiek sortu biherko duguz, intsektu gaitxik eta babestu, borrokan ebiki, esplorazioan. Nahiko proposamen politxe biziraupen jokuen barruen, egiz izan, niri orokoren ez tozti asko legera kartzen, batez beldur elementu da ikizinien, baina honek, pentset, eta probenean bere gara izen, nahiko interesgarri iruditzen dute. Eta oinarteko espantzino eta eduki gehigarri danak dator, orduen badeko zer eskaini, ezta? Esan duten apiriak 16 estreneko da, eta hori zeba, PlayStation kontsolatan, zein Switcherako. Bai, nik esan benean, basiaren sorrera eta hori dana, dauka crafteo kutsu handixa? Bai, nahiko txu, bai. Nik uste bat. Premisa nahiko politxa pentsatze jat, eta kooperatiboa baldin badan lauren artean... Esan honek lau dala mugi, bai, kooperatiboa seguru laurak da, bai. Zonatzeit neire lau dala muga. Eta, karo, ez dakit, originala bada. Bai, da, nahiko idea simpli da, askotan egin dana, bai, media askotan. Pelikuletan, ez? Laro eta margarren amarkadako pelikulen zati handi bat. Hori, biziraupenan generora dutie, asmatzi da, azkenien. Bai. Da, bale, originala eta baina aukerak. Grounded. Hori da, bai. Ondo iruditzen badatxuen aurrera goaz Grounded itxitxe, eta egun berien aperiak 16 askontzat edo bentxete, aventura grafikoan maitalientzat, asko espero dugun bideojoku bedator, Harold Halley bat deitzen da, PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Seriesetarako estreneko da. Eta da, hori, aventura grafiko nahiko klasiko bat, baina aldi berien oso sarmagarriz ez, stop motion eta claymation teknikak erabiltzen da bez. Oso mundu bitxi berezi ez, bakarra sortzeko. Eta honen demoa probetako aukeri egon dabe, bai? Egiz esan, enaz gogoratzen oinoko demoa badagoen Steamen. Bai, badago oraindik. Bitxu? Aukera demo probatzeko. Badaz, hor ikusko duzu, demoa instaletako asmagoa deko zuen kriston pisu dekola, ez dakiz ema giga dizen, 60 idolako zozer. What? Bai, 50,44. Hori da, baina garatzaileek, Slow Bros taldiek, aipatu ban, berez joku osoak be pisu bardin eukiko dabela. Kontu da, stop motion honegaitzik erabili dabezen testurak eta bar, joku berez oso berezi zehala zentsu horretan, eta orduen demorako ezin izen dabila inbesterik. Pisu horrega eskaldeatu berzen dela. Baina gero lasai egoteko, joku osoak be, purruet gehiago piziko dabela, baina ez asko. Jode, alare jolaz txiki bat, erako 60 giga izugarri da, Baina, egia da, teknika hau erabilita, nik bentsat ez dugu gogoratzen jolasik bada honik, Clay Motion. Egon egongo da, baina honik nahiz bentsat gogoratzen besterik. Hortaz igual asko okupatzen dute era honetako indakun modeluek, ez dakit. Bai, hortik badago dute, alako dokumentalen edo bideoren bat asaltzen, zerrenda ben zehazki, orduan merezio igual ikusti interesa badagoen. Eta zela programatzen dozun be, baina azkenean irudia fijatzen baden basate die hiperrealistak. Ez duten edutena da, karo, testurak eta bai die benetakua bezala. Ez, azkenean asko
azkenean da, errealitatean eginda bezala eta plastilinakin izango bazan, ez? Orduan, karo, testura horrek errealak izan behar dira, zentzu batean. Pentsatzen dut horren pixua handia izango dela, naiz eta gero berez jokua simplea izan, ez? Nola baita. Itxura hori... Bai, asfaldi ikusi noan, hori zelan eitzen bien, eta egiz esan, mogida bat zan, ez dut aipatuko zebe, zei ardi astute dekot eta hanki baina ez dut sartuko. Baina bai, berez proposamen oso interesgarri eta batez be, aventura grafiko nahiko klasiko bat dala esan behar da, bai, ez da? Gaur egun igual faltan bota den genero bat, eta hori, ebiko gara... Estimen daukazu, bideotxo bat, ikusten dana gutxi gora era nola egiten daben zati oso txiki bada, Making of Teaser izeneko bideoa, bertan dendako paginan, eta, jode, ikusten da, ia dana hori argazki egin da dagoela, egiten dituen maketak eskuz, eta gero argazkiak dira, orduan, karo, horren pixu asko eukileike, segun nola montatzen duzun gero jokua. Karo, zinin kalidad handiko testurak dire askotan, audizoaz batera, pixu gehizien eukin aldabena joku baten, ez? Orduan, hori da kontuen hartu behar dana. Baina hori aipatzen ebana, aventura grafiko klasiko bada, esplorazioa, izketaldizek, puzzliek dire nagusi, eta bueno, demoan probene garaitzik bintxet, alako historizo eta pertsonai sorta nahiko, sarmagarriz edeko jokuek. Orduen, genero honen salientzat, bai ala bai jolastu berdan joku hortariko etxingo dela moten dugu. Eta hori zen dugun, apiriak 16 estrenetan da, Groundeden estrenaldiziaz batera, PlayStation eta Switch kontsolatan. Eurera henge, aprilaren 23-en Eiyuden Chronicle dekogu, 100 Heroes. Dala, alako JRPG oso berezi bet, berez Kickstarterra abiatu bien oin aia urtena ikotzu, eta gentien, egitzezan, babes osoa lortu bien, batez be, garatzaileek Suikoden sagien garatzaile dizelako, orduen jabadekie famatxu bet esango dugu hor, eta diru nahiko txupiltzi lortu bien bere garaizen, 500.000 euro batu biesan, 2 ordu baino gitsi zauten, eta gero azkenien, hasta kribel lortu biela, oin ez teko tamen eskure. Baina, apurret helburu izango da, historizek eta pertsonaize batez, garrantziat izauko da joku honetan, 100 heroi bilduko duguz, armada baten, titulo egin moduen, eta bakotxa bere historizegaz, bere mugimenduekaz eta bar. Eta horrekaz, JRPG aventurak biziko durgezen batez, txandakako borrokakaz, bidizioan ikusten da moduen, bidimentzinoko atal grafikoa deko 3D, ingurunikaz, baina oso zain jute dagoela moten deu, gero mini joku pilloa, hori ez da izketaldi pilloa. Eta azkenien, lako bideojokuen salientzat aukera oso politxe izango dela moten deu. PC-erako, PlayStation kontsoletarako, Xbox eta Switcherako ikusko dugu, aprilaren 23-en, Eiyuden Chronicle hau. Horrelako beste jolaz bate ateratzen zen, ez? Pixkat fondoa pixar realistago itxura zaukana eta pertsonaiak pixe pixel art estilora zian. Bai, gaur egun japere izena jarritzi estetika horreri, bide HD, deitxe dutxi, eta hainbat dire, Octopath Traveler, egon da hor, Triangle Strategy uste deitxe zela beste bat, Dragon Quest baten remake egiten da bizu bai estilo honetan, hainbat dire, ez da? Oin gitzi, egizien dinozune, baina ontsit titulu ez da, Star Ocean bat zan. Orduen, alako hainbat gabiz ikusten. Eta nire egizien asko guztiat, atal estetiko hau, espero dut ez eitzi iago ekarrez aurren beste jokuaz, baina petxe Dragon Questena ikusteko gogozan bil. Honek, Eiyuden Chronicle honek, ertengo dau 50 eurotan. Eta jo, ez dakit, gero igual hori, zuk esan dozuna, jende piloa dago zain, potentia izango da, igual incluso oso luzia, ez? Eta gaur egun asko luzera gaitik, ez? Ordaintzen dabe, bai? Ez dakit nundi, baina hola, pizkat sorprendi dien dago, ez? Estetika gaitik eta ez da moten horren garestizia izan bia da benik, baina, bueno. Bai, azkenien indi bat ezetiko guala puru garastizien izan lehikela, hori egiz da, eta batez begiak Kickstarterragaz, ez, finantzatzeko tiru lortu, eta bar, gero argitaletxi lortu da bai, kontsolatarako. Gertatzen dana hori, oso nitxokoa baldin bada joko bat, eta bakixe funtzionoko dabela, funtzionaren jendean artean, igual, ez, onartu leike hori, eta... Hori da. Eta horrela. Oso ados. Imaginatze Kickstarteraren dirua jarri zuten, kopia baina izango dutela, ez? Ez dutela berriz ordaindu beharko. Bai, osea, bueno, hor be Kickstarterian mailak eta desberdinak egoten dira, baina
Pentsatzen dut gehienek kopia izango da bela, bai. Hor ez da, ez, ja, gitxieneko diru bat jarritzen normalien kopia bat emote dutxue, etxotan, igual, Bai, kopia digital espantzioak bat, bestela, hori da. Edo DLC-ek barrun sartunde. Bai, soinu banda, igual, gero igual, arte liburua. Laminan batzuk, edo, bai. Bai, hori da. Eta kasu honetan, bazkenien hori zizten da. Ez dakitzu du uste gondanik early accessien, igual, diru jarri bienak bere gara izen demoren bat edo beste protako keiukin da, bentsu momentun ez dakitz. Zuk badakizu Steamen early accessian egoten dien jokuak, karo, Steamen egon dienak, bai, baina igual lehenengo egon dienak Steametik kanpo early accessian badaukela aukera reviewak ipintzeko. Ze, karo, esaten edot, hemen adibidez honek ez dauka reviewrik, ez dauka inolako reseñarik Steamen. Orduan, ez dakit, adibidez, justutzen badasun nautika bat, eta jende pilo bate jolazte da early accessian, pentsatzen dut ja horren reseña pilo bat egongo diela ja ipinita. Bai. Baiz eta oraindik ez irten, ez? Okerrezpan abilen gero ganera hori, early accessan etiketi edo ikutzen dabe horrek, okerrezpan abilen bintzet. Bai. Ikusti izango zen jokuri mategaz edo. Vale. Bueno, aurrera goaz, apiriako 23 epatu dugu estretan dela Eiyuden Chronicle hau, eta egun berien Electronic Artsen Metroidvania bat jasoko dugu. Tales of Kensera SAO deitzen da, PC-erako, PlayStation Posterako, Xbox Seriesentzako eta Switchentzako jasoko dugu. Eta hainbat biderza epatu dugu saioan, badalako folklore eta mitologia afrikarrak hartzen deusen Metroidvania 2.5 dimentsileko Metroidvania bat. Egizetan, aspalditzeko demoa porotako goa, baina nik osto probeu, eta itxura oso sonadeko, eta orokorri jolastu da benak, hori ze dinoi ez, merezi da bela. Borroka deki garrantzize bat ez, itxura batien, baina esplorazioa bai ez, Metroidvania bat izen da, hori, abilezi desberdinek lortzen jungo gara, mobitzeko mugikortasunerako hainbat elementu desblokieta. Bueno, nahiko estetika koloretsu deko, hor ikusten dugu, zain nagusizek eta bar, nahiko itxura politzea. Eta hori ze, demoa probe da benak oso ondo dauela dinoi, osake ia zen urte dan. Hori da, 4,3 gigatan daukazu demoa erabilgarri. Berez oso garestia ez da mongo irtengo da benik, honek adibidez 18 eurotan irtengo dau. Eta, bueno, deskontu batekin dagolako, baina gero, estetikamente oso politxa, niri hori gogora ezten doaz batez be. Estetikoki, bai, igual borrokara bideratuta baldin badago gehiago, ikusiko dugu, zela dan, jostagarritasuna, baina itxura benetan txukuna. Nik uste, jolazonen bat berrikuntza nire ustez datorrela Afrikako mitologian edo oinarritzen dela, ze ez dut gogoratzen horrela jolazik, mitologia hori erabili dutenik ardatz zentral bezala. Ze asko ikusi zen dugu Greziako mitologia, Egiptokoa, Asiako batipa Japonekoa, baina Afrikakoak ez dakit, ez naiz gogoratzen. Gara okorrezpan abilen, hori ze, epatzen dabe Sargent Studioseko garatzaiek, tribu desberdinetako kondairak edo, izakizek hartu da bezala, hortuen zentsu horretan nahiko aberatzen moten du jokuek. Garatzai badaukate trasondoren bat afrikarrak izateana? Berez estudioa Reino Unidon dago esarrita, baina ez dakitena da, hori zuk esaten dozuna, ez? Zetan oinarrituko gote ziren. Uste dut bera estudizoan sortzaietakoa bai badala afrikarra, eta ibiltzen izla horretan, ez, orduan. Hori da importantea, ez, jakitzen. Hori ze, apiriako 23, bai Eiyuden Chronicle, bai Tales of Kensera, oso bideojoku interesgarrizek. Eta aurrerengo dugu beste hack and slash bategaz. Ika ezagutzen dugu PlayStationen aurkezpenetan egoten izen da. Stellar Blade deitzen da, eta apiriako 26 esterneko da PlayStation Posterako. Egiz izan, ez dut eukin, esperantzan dirik bideojoku honegaz, dalako Shift-Up deitzen dan estudio ego-korear batek garatuniko jokue. Grafikoki nahiko potentie da, borrokak eta azteki itxura txarra, ez? Baina, protagonistik ikusitxe, moteman, bideratuko zirila gehizen bat, bere gorputxe saltera esango dugu. Bai, famoso horreatik egin da jolaza bentzat. Bai. Batez protagonista aldetik eta jagan esala izan da, Bayonetta edo Nier Automata, ez? Gogorazi aldabe. Baina egize da, demoak alertu biela oingitzi oinegun batzuk, eta gentiek oso iritzi honak dekosela demoan inguruen. Orduen, horria, igual ez da bakarrik itxuria, jokar desan aldetik ona izango dela moten dugu.
Baina hori ze, apiriako 26 ikusko dugu. Borrokak, nahiko ikusgarrizek, olako robotan kontra eta bar, robotak edo estralurtarrek edo izan zen. Baina, eske ni erremoten dugu askotan egiten zen, Nik ikusi dituten bideo batzuk, tipat nahiko harrigarria zan zea. Hitboxak ze ondo zauden egin da protagonistan. Hau ba, salto egiten zuen, aurkarien espata pasatzen zen, eta espatak bere gorputzan oso hartuti pasatzen zen, ez zion jotzen, baino mugitze horrek haizeari eragiten zion, eta hilea mugitu egiten zen horren arabera, eta bastante harrigarria zen hitboxak hain ondo egitea. Bai, hori ze, alako bideojokuen zalientzat, ia zela urte dandan, bentsete demo aportako aukerik oso PlayStation 5-tian, osake hor dau, ia gero beste plataforma batzutara heltzeko aukeri hauen bebai, printzipioz argitaletxe bera Sony da, osake momentu zamen ikusko dugu bakarrik. Eurrera goaz, hilabete amaierara, piriako 30-era, bertan ikusko dugu Xboxen beste bideojokutako bat, PlayStation 5-tienengoan, Sea of Thieves-eri buruz gabiz, Raren eta Xboxen piratan aventurak, ez? Azkenean helduko dire PlayStationera. Eta segurenik hau da, aipatu bi esan 4 bideojokutatik, gogo gehizien dauzena jolasteko solokorrian. Kooperatiboa, esploratzeko mundu erraldoie, pirata ontxibet, kudeatxie eta bertan aventura bizitxie, bera premisie oso interesgarrize da. Eta ganera, oinarteko espantzino danakaz, eduki gehigarri danakaz helduko da PlayStationera. Ia bentsat etorkizunien Switch 2 horretan ikusten dugun bebain, nik espero du baietz, baina momentu zerrareko hau PlayStationen egongo da, PC-ko eta Xbox-ko jokalarize jokatu goztien. Bueno, Groundedekin bezala ez, jolaz nahiko aproposa lagunekin ibiltzeko, batipat. Nik uste jolaz hau gehien disfrutatzen diana horrela dela, kooperatiboan jolaztuz. Eta bueno, Sea of Thieves nahiko joko divertigarria da. Ni bil izan ezenean bentsat. Estetikoki oso agradablia da. Hori da. Eta bai, espajatu, gero, hori beti ukitzen daren problema da, zerbitzarian oreka, ez? Zein tokatzen gatun zurekin batera zerbitzarian, horrek esperientzia asko aldatzen da. Hori ez dakit nola dagoen gaur egun, baina egongo balitzak ez, zerbitzari desberdinak, mota desberdinak ez, PvE, PvP, horre lagunduko leuke. Ze azkenian egoten dira askotan hori, ume txikiekin jolasten da benak, ze da oso joku txuria, zentzu batean, eta topatzen mozu PvE hardcore batzuk parian fastidizaten zure partida guztia, ez dut uste, berdin disfrutatuko danik. Hori ikuste dut atola arazo bakarra, jendiak igual denbora pilo da bere jarena jolasten, eta igual zure hasierako pertsona baten esperientzia izorratu lehikenak. Hori kontrolatzen baldin badabe, kriston jokua bentzatzen. Bai, eta gainera baita ere zu igual parti askotan, zeu bakarrik edo 2 pertsona biliko zeate, baina topatu itazketzu taldeak laukoak. Hori bai, ni ordenagailuan nibili nintzanean bentsat, ez zuten separatzen. Hau da, zu tokatu ziteken zeu bakarrik zeure bartuko txikian ibiltzea, eta lauko taldeak porai ibiltzea. Orduan, uste bada alare abantaian baukazula, barko txikia pixka eta askarragoa dala, olako zerbait bazela, uste? Bai, badare gauza txobatu, baina, hori, ez dakixen antzat, dare 4 itxasontzi mota, eta jolazten baldin badazu bakarrik, ez? 4 ero 3, dare? Nik uste 3 diala, batentzat bikentzat bat eta ero bestea haundiena. Daukela bat, ez? Bat eta bik dauke bat, txikiena, eta gero, 3rentzat eta 4rentzat da. Uste dela batentzat, gero biretzako, eta 3 eta 4 batera. 3 eta 4 bat dauke? Nahi hori gogoratzen ez bentsat, Nahi sakoratzen oso ondo, baina, txukuna esan, karo, batek manejatzeko zekosun gutxi gorera kontrol guztiak parian, eta gero bestiekin, laukuakin adibidez, ero 3 laukuakin, beha zinuen esan, bat imoian, beste bat belak eta kontrolatzen, eta ondo zegoen. Emoten dago joku asko talde lana egiteko, beti guztiak eukitzeko zerbait egiteko. Hori nien lagunek askolastu ezkero baso joku politxe da proposa, zelan zaintzen da ben, ez dakit crossplaya dut zelan ebilko dan, badakitze Xboxen kontu ebierdo zula, ez, jolasteko, ez dakit berak crossplay zeukiko da ben, espero baietz.
Eta ben bai, hilabeteko azkenengo jokuregoaz, ja, uste otanok ezagutzen dugun bideo jokuet, ze Braid mitikoak 15. urte hurrena ospatuko dugu Anniversary Edition berezi bategaz, atal grafiko eraberetuko dugu, puzzle gehiago egituko dutxoz Jonathan Blow sortzaileek, eta aparte, ustot, 15 ordu dizela, garatzaileen iruzkinekin. Jokue zelan sortu bien komentetan, maila edo pasarte desberdinek komentetan. Ganera, PC, PlayStation Post eta Xbox Series kontsolatarako egotiz gain, Android eta iOS bidez bestreneko da, okerrezpana bilen Netflixeko arpidetxiegaz bakarrik, osake ordeko guez, ja leku gehiagotora heltzen, oso bideo joku politxe, puzzlik nagusideko zena, plataforma bai aldi berien, baina, merezio baina jolazti ez. Eta okerrezpana bilen euskeraz dauela, zuk zeuk euskaratut ez da, ditz? Bai, nik itzuli nun, ez dakit, itzulpenak balioko duen remasterizazioarako hori behiratu beharkoet, zeuraz nik erosikoet jolaz hau. Ez dakit ze preziotan dagoen edo lehenoko jolaz daukagunantzat deskonturi badaukan, baina ez zait dirutzen oso garesti aterako da nik. Baina bai, probatuko da. Ez dut epatu da benik, deskonturik ez ebez, igual egongo da gero, baina precisoa bera bestikot oso argi izan da benik momentuz. Ez detena ikusten da, zuzan zu puzzle berria sartuko itula, eta, horren aurrean gauza gutxi daukat ezateko, baizik eta gauza ona besterik ez. Baina remasterizazioa nahi ez zaiten bestekoa iruditzen. Igual, nire pertzepzioa da, igual lehenokoa hobeto ikusten zela, orain ikusten ditugun irudiak, baina... Hor badauz, gero aldarak eta batzuk izan da ez bidizoan bertan, eta nabari da, hobetu dauela, efektu batzuk hobetu inda bezala. Bai, ez da bai karagarri bet, baina... Baina orantxe justu Twitchen dauden entzat orantxe egia ikusten eta bai. Desberdintasunak. Ez da izugarria, baina bai badago diferentzia, bai. Bai, ganera zinen gogoratu behar dugu, atal grafikoa eskuseinikoa dela, Braidena. Eta, baudana txukuntzeko, ez dela izango lan makala, ez dakiz lan ingo bien, berez, baina... Bai. Klasikoetan klasiko bat, eta igual puntuazioa ondienetarikoa daukiko dena kritiken aldetik, ez? Bai, segurunik. Indien artean behintzat zeanetako bat. Puntuazio honenetako bat, ze bere garaen 9,5 uste zaukala behintzat. Eta guzti zulertzet, jolaz oso ona irutzen zait. Bai, mekanika puzzle aldetik, artistikoki, soinuan da, eta ero kontatzen duen historiaren eko ona dala irutzen zait. Batean irtengo dala, esan dabe? Ez dut uste zehaztu da beniko inoko, Ez da zehaztu. Ez que, kaikera esan beti oso joku nahiko merkea, ez? Oso, ez da, nik aspaldi itxi daukat. Ez da gogoratu egiten, noiztik. Eta, ez da, klasiko handi bat. Posta naiz. Eta, txatari behiratuz, azkar komentatukoet. Afrikako, Tales of Kenzera-atik, komentatu dugu Afrikako kulturazko ez da hola bideojokutan landuta, eta eriko zinek esan du Afrikan Resident Evil Post, eta baitare Far Cry 2 egon ziala, baina mitologia gutxi ikutzen zutela, egia da hori. Eta ero baitare Stellar Bladeatik itziten eginean norbaitek komentatu du, Dead or Alive jokoak ere osonak omen direla esaten dutela, naiz eta haien core value edo transmititzen dutenak bekainak altxatzen dituzten, ez? Eta... Justizia doz horregaz, bai. Ni bisekin adoz, bai. Eta, Braidei buruz, ez dainok esaten du joko zoragarria, bere ustetan ere. Bai. Danok adoz. Ez dago debaterik. Ez. Bueno, igual bukatuta, ez? Zerrenda honekin. Bigarren albistera pasatuko gara, udako aurkezpenak hain zuzen be. Apirileko tituluak ezagututa, udera begira jartzen baldin baga, zehazki, aurkezpenak datoz, ez? Hainbeste gustatzen jaku zen aurkezpen horrek, eta ja, zurrumurru batzuk entzuten hasiaka, baina zenbait talde handik baiestatuta dauke dagoeneko udako ekitaldixa, eta baita eguna jarritza ere. Orduan, Summer Game Fest izango dugu, ekainak 7an, así que ya nahi baduzue kalendario egutegia hasi berotzen. Ubisoft Forward eukiko gu, Ubisoft zetortzen da berriz ekainak 10an, eta honekin lotuta
Star Wars Outlawsen historio trailerra biare izango da, apirilak 9 kasu honetan, así que gerora entzuten baldin mazabizte, ja ikusteko aukera izango dozue, kontutan izan. Star Wars Outlaws, nik badoka gogoa ikusteko, Star Warsen jokua beti gustau izan jat. Niko kalitate txukuna, neri bentsat erakartzen abena dukitzen dabe, eta hau berezia izango da, Outlaws, nahi prometitzen doz, bada beste rollo bat, ez dago hainbeste, principios hainbeste laser espata, nire akitzeten agaitik, gehiago pilotu forajido rollo hortara doia, Pero seguro ikusko dugu zela espatak, baina zelan ez dago zeko bat. Eskenean klientelismo pizkat egin beharko da, baina uste dute txukuna dala, dagoela jende asko, Star Warsen oso fana dala, eta gustatzeko la pizkat roge rollo hori, Bai. Eta joku berak behitxuro nadeko, ez da, purbet Ubisoftenak izeti bihur hori moten dugu, gana mundu irekikoa izen da. Baina erakutsi bien trailer horrek, neko txuro naukitzen ba, naur ikusten duen, Han Solon kopia bat zan neska bat kontroleko dugula, eta hortik abiatute mundu irekize planetatatik bidaiatzeko aukeriko dugule bai, gure ontsisekuko dugu, ez dakitz, berez zelan funtzioniko daben leku batetik bestre biltziek, hor ikusten da, sartzen dela planetatik urten, eta espazioan agertzen dela, askorik, transizio askorik barik. Bai. Fallen Order eta pixkatola sebizten, ez? Bai. Zan, nabiaz, azkenean zan, bikon bat teletransportatzeko. Hori. Baina, Fallen Orderaren egotezan espazioentzien hartzeko borrokarik, edo ez da? Ustuz, nahi izti zonatzen. Ez nintzen asko bini. Borrokarik, ez. Zeukozun base bat bezala, base batean, aireportu baten, zeukozun zure, ez da aireportua, bueno, zintxe zingan azkenean lurratu nun baiten, eta hor zeugan zure nabea, bueltatze zingan, eta listo, gainera, neko pasilleroa zan zentzu batean, ez? Joan behar zingan atajoak eta irekitzen, baina... Bueno, baina Metroidvania... kontroletako aukeri hongo da, eta borroka espazialak hongo dizlabe, bai. Metroidvania puntu bate bat zaukan zeak, besteak. Azken finean, Tokio atzuta ezin zina azinan jun, baina gero habilitateak irabaziz jun zitezken. Baina neko pasiero zen, etzan oso mundu irekia. Bai, Metroidvania kutsu hori bai, baina esatu bideak zela esarrita, zala irekia. Eta gero, azkenean Starfieldi leporatu izan dutzaguna, espazioko joko bat, eta ez dago benetako... bidaiatze hori ero ontzia hori. Bai, hemen haber sartzen da, nik uste dute tokatuko zala, batez ere pilotua baldin basa, ero kontrabandista bat edo, ondo geratuko esan. Nik uste bai etxe gongo dela, ez dakitzen dena seguro gongo badan, hori, planetatik urteterako momentuen, denbora realien bizitzeko aukeri izango dugu. Ezingo dan bakarrik trantzizio bat, ia urte zarela kanpora, edo zuk mugitzeko aukerikoa denbora ustez. Hor gertatzen dena da, simulatzaile batean, kriston denbora pila bat izango zala, eta igual esan duzu, igual ez da merezi, baina izan da holako mundu fantastiko bat, azkenean nikin gore ban. Gehiago No Man's Sky roiora. Ez da zingiztu, baina, bueno, guai dago, eta venga, hola. Claro, bai, ados horregaz. Hori da. Orduan, biako trailerra potentia izango da zantzu hontan, gauza asko ikusiko die, eta bueno, honek izango dirakez konfirmautakoak, okeres baldin manago, Lander, eta zurrumurruak badare, eta zurrumurru nagusi zenak PlayStationi eta Xboxi dagozkie, eta ez daukagu, data zehatik zurrumurrua dien enean, baina bai nabarmentzeko hainbat datu, eta izango ziren, PlayStationek maiatzean egingo leukela hainbat iturriren arabera, orduan beste biak ekainan ziren bezala, hau PlayStationena maiatzean, ez da izango State of Play bat, baina PlayStation Showcase handi bat. Orduan, bueno. Eta gero baita PlayStationen arira, Silent Hill 2-ren remakea agertuko dela, ipatzen dau Jeff Grubeck, Giant Bomb, izeneko insider bat, pentsatzen dut. Ez Giant Bomb da... komunikabila, lan egiten duna. Vale. Ez que ez dut ezagutzen egizan. Neuk ez nuen ezagutzen eta behiratu. Ez nola neukan izena popon, nipingita. Baina ez nik egia esan hori, insiderrak eta hori ez dut asko segitzen. Bueno, otarako dugu Lander. Baita, berez ez gaur egun Giant Bomben jarratzen badaben berak, A ber, behiratu el LinkedIn... Beraz edak gehiago, kasetaria edo insiderra? Bai, kasetari insider, bai. Biak. Bizek, bai.
LinkedIn jabentzat irintzezun jaien bomben da hola, baina, bueno, igual ez du aktualizatu. Auskalo. Vale. Hor, nahi Silent Hill bila remaikak ematen di bildur bat. A ver, es que Resident Evil pakete guztiak, ez? Datozen pakete guztiak, a ver, kontuz ikustekoa. Resident Evil, ez? Erakutsi bien lehenko trailerra borrokana, zango gu. Hori da. Jende asko goztu zan horregaitik, ez? Silent Hillen justo jendea ez dago borrokaren zain. Hori da. Ez da egit. Eta estudioa bera begiz izan, beti bili da... Bueno, indoz bilurrezko joku interesgarrizek, baina ez da izen, Bluebird bera ez da izen, zango, Silent Hill moduko, Silent Hill bi ganera, honen adala, asko gaitziko, lako proiektu bat hartzeko ez da izen. Eta nik uste hor Konamikan sartu da dela. Ikusko dugu, baina momentuz nahiko hotz. Bueno, baina ez Konami da. Konami nago deskojono padre batekin dago. Zezaga. Baina diru badeki, Bai, baina zezaga botaitu pikutara. Alde batetik Silent Hill, ze gogoratu orain dela ez demorazko ez aterazan Silent Hill lura, kapituluka zihula, erdi serie moduko gauza arraroa zana, lotza harrikeri bat zana gainera, zehantzat. Gaina diruakin pagatze zenun erabakiak hartzea, ze seria ikusten zenun gaina jendeakin batera, eta erabakiak hartu hartzean puntuak erabiliz, puntu hori pagatu iten zinuzena, eta bueno, desproposito absoluto bat. Eta... Atera bien, doako Silent Hill bat, oinesteko dizena buruan. Bai, demo bat atera bertzute... Bueno, demoa edo... Esan demoa joku osoa zan, Bai, baina jolaz oso txikia zan. Azken finean, aperitiboa moguko bat zan. Ez nu probatu, gaina egia zan. PlayStationerako bate bertzutela... Gaina debalde eta ez nu probatu, egia zan. Debalde pintzen dute eta ja jatzit esatzen aritzen. Ja, bueno... Bildur gehiago matite zein dauden atzean. Baina, bueno, esaten egiten Silent Hillekin egin dutena, Pro Evolution Soccerrekin egin zutena, hortaz. Nik ez da hitz... Metal Gear, Castlevania, bai, askotan. Egia Metal Gear aztun da. Osea, irutze zait estudioa dala guztiz burua juntzakona, igual ez ekonomikoki, baina bideojokoak egitetik bintzat burua juntzaio eta burua beste baiten daukate. Ba hori azken izan dutena, ekonomikoki ez, tiru badeki, orduen hartxie estudizio, ganorazko estudizio bat, eta horreire moti lana, baina ezke Bluebird, bueno, ez da estudizio txarra jantena, baina ez da Silent Hill bi hartxeko moduko abez. Ba, ikusi hemen, txatian komentatzen da Otasio Zudupek probatu zebala, ez? Silent Hill The Short Message eta Gustau Jakona. Baina bai, Konamirena desastrea Dana esaten da baita. Ez que behira, PT ere daukazu bildurrezko historio bat zeurazki urrungo Silent Hill zala, mundu guztia daukazu bideojoko horreatik hypeatuta eta kantzelatu iten dezu. Ez que ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen Konamiren planteamendua. Baina, bueno. Eta Xbox ez ekarko igua? Damian? Xboxen ekainean egingo leuke, Xbox Game Showcasea, Gears of War 6, State of Decay 3, eta Call of Duty berria, aipatu dira. Ja, orain gainera beraiena dena ez Activision Blizzard, Call of Duty berria ikusiko deuz eurazki. Horiz ez aipatu honi zorromuru ditzela bainoko, baina jernaiko hartu dabe, egunotan, osaken ikustote betiko dizela. Aurreko Call of Duty aurreko urtean izan zen, edo ez genuen zer euki? Bai, ez da, ikustu bai, ez da jarraitzen, Bai, Modern Warfare... Hori garna. Nik uste estudio horrei pixkat pausa jarri bertzea hola ze gehiegi ateratzen dituzte. Bagit 3 estudio edo gehiago diala... Hori guna esaten, ez estudio. Baina, esan nahi, Call of Duty pixkat pausa gehiago ma bertzaio, ze saturazio absolutua daola irutzen zait, nahi ja. Bueno, a ver, es que Call of Duty zenbat egongo didanera. Hasi kontatzen, ba. Urtero bat dago, hori da. En fin. Eta, bueno, gero, falta jauna da Nintendo, eta Nintendo bakabala asko, ez? Lehen komentado zuna Landerrek, ez? Hasieran komentado da bena, ba, Switch bia irtengo dan, jokuak etarako dituen, urtia bukatzeko, ez dakigu, ez? Momentuz ez dakigu gauza handirik.
Kaske, nola anuntziatzea dituzu jolas berriak, Switch bia oraindik ez dezunean konfirmatu. Hori da. Ez hor dago dilema. Bai, retro bat egartasunen kontu edaue, bai, badibidez ez, Pokemon Barrize ZA hori ezagutu gendu nuen gitzi. Switcherako bai estatu dauela, baina nik espero dut, ez, egotie retrokompatibilade ez, hori Switch bizegaz eta Switch Pro eta nadalako ez da izan ditxuko da. Eta bizitan jolazteko aukeri egotie, ez, bestela barreiro paseti ez, Wii U egaz pasesan moduen adibidez Zelda, bueno, eta bere gara izen GameCube egaz eta Wii egaz bai, baina, bueno, bi bertsio desberdinen bi errizeti bi kontsolatarako da horre biltzie dantzan esango dugu, ez? Baina ate gozari politxena iruditzen. Batez be, euren asmoa antzeko kontsolata datei badan, ez? Hibrida dana, bai eraman gareze, bai mai gainien jolastekoa. Ia ikusko dugu, ikauneta asko hemen, bentsetak igune da Switch bize noiz helduko dakun. Datorren urteko martxoan dinoi edanak, ia betetan dan, baina hainbat eta hainbat iturri dinoi gozagarri, eta ia pertsetan da bizela, ez? Hasi dizela garatzaileek eta garatzeko kitek jasotzen, ja hortarako lanien da bizela. Baina ondino ez dut uste ikusko dugunik iragarpen ofizialek. Bueno, Julen Zabaiak esaten dau, bai, bota aritz. Ez, Call of Dutyren kasuan gainera ez deula ez du ber, mugikorrerako jolas bat bertzio bat dagoela bidean, Bartzelonan egiten ari diena. Honegatik ez nakin, banekin Battlefield bat egiten ari diela mugikorrerako, baina ez nakin Call of Dutyren kasuan ala zela. Ulergarria da, ze mugikorran industriak... Baina espalditzi dago, bai. Bai, ikusten dut. Bueno, ez que dare, Free Fire, PUBG, ez, azkenean mugikorren mundua de... Ojo, Bai, diru asko mugitzen du, Tonteri bat eman dezake, baina diru asko mugitzen du mugikorrak. Bai. Bueno, ala eta be, ez dugu asko itxenbiako, aurkezpenekin hasteko, ze oindala egun batzuk, berri zoragarria jaso genuen, indi garatzaien aldetik, eta, bueno, gauri ikusiko zinuen egian Gamerountziko horri aldean edo Telegram kanalean nola landerrekigo daben Triple I Initiative izeneko aurkezpen baten notizia, albistea. Eta hain zuzen be, Triple I Initiative hau, apirilaren 10ean izango da, 2 egun barru, kasu honetan, 7etan, eta bestela ikusteko aukera izango duzu ez, pentsatzen dut hori egongo dala bideo plataformatan. 45 minutuko aurkezpen bat izango da, eta gainera, ojo, hau ez da beti ikusten den gauza bat, ez da iragarkirik egongo, ez da geldialdirik egongo, edo babesletzarik egongo. Orduan, izango da, dana bideojokuen aurkezpena. 30 bat bideojoko erakutsiko ditue 45 minututan, eta, bueno, antolatzaien artean, izen batzuk badare, ez? Adibidez Ponkle, Vampire Survivorsen egilea, Red Hood Games, Darkest Dungeon, edo Hard Machine, Hyperlight Drifter, eta titulo guzti horrek ez, nahiko ezagunak eta txukunak izan da, ez dakit, ikusteko aukera izango duguna, politxa izan leike. Eta hau ez dakit oso ondo, zurrumurruak dinoie, Prince of Persia berria, roguelike, Evil Empireen eskutik egongo omen dala. Prince of Persia oin irten dana, azkenengo hau. Beste bat jasoko dugu lehen. Beste bat, eta ingernaiko txikiti ganera. Hau ez da roguelike. Vale. Osa, beste Prince of Persia batera joango da, eta ez dago Ubisoften esku. Ubisoft, bueno, argitaletxe izango zen, baina garatzaileek dire Evil Empire, hori dino zurrumurruek, dizela Dead Cellsen arduradunek. Behitxu. Eta badek ibilbide nahiko txu bai. Bai, eta igual gehiago fixatzeza, ez? Hasiera batean. Ez dakit. Bueno, etxala egon gaizki, nire ustez, baina... Ez da probatu duzuen, Prince of Persia bestia? Ez, demoa jolastu noan da guztiaten, baina nioko estimen urtetako zain hau bentsat, ze bakarrik Ubisoften plataforma dan dugu. Ni jolastu noan, baina ez dakit, niretzat ez da Prince of Persia, ez dakit, niretzat ez da Prince of Persiatik gustatze jaten kontua, eta bueno, pixkat hotze geratu nintzen, ni, bentsat. Osa, plataforma joku bat bezala guai, baina borroka gehiagi igual. Prince of Persia baterako. Ja.
Ez dakit, Triple I Initiative honi buruz zehoz gehiago komentatzeko, edo? Bai, nik aurrera goaz, ja. Bai, galdera txiki bat, Lander. Akiguz, nor daun iniziatiba honen atzean, edo garatzaia berai juntatu eta berai kantolatu dute hau? Eure garatzaiek, estudizo piloa dauz horratzien, albizte sartu neskero hor dauz erranda osoa, asko dira. Eta eure kantolatu da bedanak elkarlanien printzipioz. Bale, ondo da, iniziatiba hona irutzen zait. Bale, Landarrek esan du bezala, aurrera ingo deu, eta bueno, orain dela azte pare bat, bueno, azte santo baino lehena hoti bintzat, ez demorazko hitzein genuen, Nafarroako Maniac Panda Games Studioak egindako One Last Breath jolasa ja kaleratu egin behartzula, PlayStation, Xbox eta Switch konsoletan, eta betare PC-an. Eta gogoratzen ez nola jardunginean gehu zalantzakin eta galdetzen euskaraz atera behar zuten edo ez, eta zalantza hori geneukan, eta hortaiz ez da edatzen jardunginela, ez, hemen irratzaioan. Eta, bueno, azkenean jakin dugu, Maniac Panda Games berak baiestatu duenez, jolasa euskaraz aterako dala, euskaraz jolazteko aukera izango degula, eta pixka gogoraztearatik ez dakizutenak edo gogoratzetzeatenak One Last Breath zertaz doan, pixkat Inside eta Limbo bezalako plataforma jolaz bat da, baita puzzle txikia dauzkana, eta pixat horrekin jokatzen dut da, ez? Bi jolaz horiek esan ditut, Inside eta Limbo, ze bidea horiek pixat iluntasuna eta melankolia punto horrekin jokatzen dute, eta, bueno, One Last Breathek horrekin jolazten du. 2.5D-ko aventura jolaz bada, puzzleak galdintzen ibili beharko duna, eta, bueno, beti horri izango dugu, izaki bildurgarriak atzetik jarraituko digute, eta, bueno, guk ies egiten saiatu bargia. Eta gogoratzen ez, Lander, hau ustet demo bat zegoen, ez? Edo horrelako zerbait. Espaldi demoa kaleratu bien. Ezke sonatzeit zean. Ez orain ez, baina bere garaian ze. Ezago nuke Durangoko azokan, 2008an ez baizik, eta 2008an izango zan, izan genula honen demoa eta jendea... Ez, demoa azken nukin, gendun eneko zubi aurrezala zikerako garatzaietako bat jokue bera aurkezten, ez? Bale. Gaur egun ez da bertan, eta, bueno, hor estudizioa komentetan gendun aurreko irratzaian, bai, estudizioan arteko aldaketi egonda, hor lio asko gondire garapen honetan, lehenengo munatik estudiozan, garatzaien, Nafarra bai, eta gero, horre arazo oztopo batzuk ekibiezan lehenengo PlayStation talentzegaz, gero jokue Katniss Games argitaletxigaz batera prestetan hasi ziren, Nexio Labs Nafarrakaz bai, eta hortik bazkenien, Lionen ostien danien, Maniac Panda kartut dugu, ezta? Eta horrego zan, zalantzi berez, ia euskeraz klaratuko bat zan edo ez, zazikera baten eukigendun bai estapen hori. Eta eurekaz harremaneta jarri ginen, bai Maniac Panda gazta bai Katniss egaz, baina zazikera baten ez tozkun erantzuten, eta kaleratu zan egunien, eukigendun aukeri ikusteko joku euskeraz dauela, eta justo egun horretan, erantzun dozkuen esan ez, bai euskeraz dauela. Orduan, bueno, ez dago testu askorik, baina berez euskeratu dekogu One Last Breath hau. Vale, ondo. Beti da albiste hona, jolaz bat, kaleratzeko unetik euskeraz izatea, hasierako momentutik. Eta ez itzulpeni, hori da ofizialki, ez jardun beharrik itzulpena. Hori, itzulpenen bat instalatzen, edo ez jardun beharra izatea, baizik eta zuzenean disfrutatzeko aukera. Hori askorentzat azkenean oztopo bat izaten da, eta kasu honetan, emoten dut aukera jendeari zuzenean, eguneraketa darenean ez da arduratu behar itzultzailea, kiston aldia da. Bai. Eta, bueno, konsoletan derri horrez ofizialki egon behar du itzulpenak, bestela... Bueno, ez beti. Bueno, bai. Ez dugu izango metodo hori zein dan, Lander. Bueno, a ver, metodoa legala da, gero zertarako erabiltzen da. Bai, hori da. Metodoa legala da. Bueno, legala da. Bueno, 2,6 milioi euroko ziazan ez, isuna patu barri izan zuten, juzuk. Bueno, baina hori beste arazo bat izan zen. Bai. Eta, bueno, bukatzeko ez dakit ja denbora askorik. Zazpi minutu oskau, Lander, beraz, nik uste albiste laborrak. Laburtxo pentsete ganetik pasatako, zehain bat ikustan nahiko interesgarri dira. Lehenengoa da, jaspalditzik espero neoan bideojoku baten kaleratze dati, Nine Souls deitzen da bideojokuen maiatzako gota pederatzi. Esterneko dala
aipatu dabe garatzaileek, dalako Metroidvania eta Sekiro gaitxik edaten daben bidimentsioko bideojoku oso politz bat, aspaldi demo aprobetako aukeri ukinoan, uste gaur egun behortik egongo da segurunik. Bai, demo badago. Eta bizi asko merezi dugu, hor beteko zuela jakinje. Nik espero dut, behin betiko bertzinioa nahiko desberdin izatea, ja denpora asko pase da lehenengo demo hori kaleratu bienetik. Da, berez, abentura koloretxue oso politxe eta baina gero violentzi puntu nahiko nabarmena deko bai hortik. Eta parrizek eitzen, konboak eitzen ibiliko gara, oso interesgarriz, bai borrokak eta bai plataformak eure bai. Baina historizek be garrantzian dizikuko dugu. Eta hori ze, plataforma nagusizetara helduko dela uste otoko errespana bilen, PC-erako bai ala bai, lanez, baina gero bestitan be jasoko dugu, kontsoletan be bai. Eta, aipatu behar da bai, demoa bera euskeraz jolasteko aukeri dagoela, bai egian gureneko hilabete batzuk euskeratu beban, demoa bakarrik, ez joku osoa, baina hor deko zu ez, gure hizkuntzan probatzeko aukera hori. Ofizialki ez, jolasteko ere, euskeraz? Ez. Ez, bale. Ez. Eurrera goaz deporari galdu barik, ze beste bideojoku nahiko interesgarritxu betke iragarri bien aste santuen, Overwatchen klon bat jasoko dugu, eta Marvelen unibertsoan girotute egongo da. Marvel Rivals deitzuko da, eta NetEase Gamesek garatuko dugu horreko bala pruetatzera bota aldoskulez, ez da justo bideojoku, nabarmentzeko bideojoku garatzen dagozen estudioa. Baina, erakutsi da ben iragarpen trailerra nahiko txurosoa dela esan behar da, alako argita garbi ikusten da Overwatchen klon badala, baina 3. pertsonan. Eta Marveleko eroiek kontroleko dugu, ez? Hulk, Iron Man, Spider-Man eta bar ikusten dire bidizoan. Eta apurue premisi antzeko izango dela moten dugu, misio desberdinekaz mapien arabera, taldien, sinergi hori garrantzitsu izango dela aurrera itzeko. Gero ikusten dugu, inguruniek txuntzitzeko aukeri egongo dela, kasu batzutan, ez dakigu oso ondo zelan funtzioneko da ben. Baina, nahiko txurosoa, ondino ez dakigu noz kaleratuko da ez ebez. Bakarri dakigune da, maiatzien alfa itxize egongo dela, orduen igual izena moteko aukeri egongo da bertan parte hartzeko. Eta bai ala bai, arrakastiko da bela, ez? Marveleko eta Overwatchen klona, seguru jente pilera karriko da bela. Bai. Eta gainera ematen duzea izkela, ez? Beste pertsonaiekin konboak bezala inditzez, getzula, ez? Zer ikusi dugu adiz, momentu baten beste baten zorbaldatan jartzen zehala, eta ez da oso ondo zelan ibiliko dan, ze justo hor lehenengo guztu Hulk eta Iron Man agertzen dizela batera, baina gero beste bikote bat, dizela Groot eta Rocket Raccoon, hor beti dire bikote bai ez, bai filmetan da bai komikizetan. Orduan ez dakit oso ondo zelan funtzioneko da ben, daran artien eitzeko aukeri egongo dan. Baina, bentset txurosoa grafikoki politxe da, ilustrazioak eta oso ondo da osek izan. Osakeria esan urte da nau. Ja, ondo torreko zaio Overwatchi kompetentzia bat izatea espabilatzeko. Biakin eta intzutean. Ja, bilurre ez dakitze hilge dauela esan algo dugun edo ez, momentuz, igual handiok oso harin da, bai, Overwatch bi lurpera joan zan. Eurrengo dugu, beste indie oso interesgarri bategaz, baina albiste txarrakaz. Earthblade, tala Celesten arduradunen bideojoku barze, 2025 berandutu dabe, berez, aurten estrenatzeko asmoa gonzan, baina, oinoko etxeran birko dugu. Hau Metroidvania estilokoa izango da, baina, pixel art oso ederragaz. Ez dakigu askori bez bideojokuen inguruen, baina azkenengo trailerrak bai erakusten duzko apurtxu gehiago historizan inguruen eta bar. Berez, borrokak, esplorazioa, plataformak izango diren nagusi, orokorrien oso itxura politxeeko, igual ez Celesten bestekoa, niri Celeste politxa goitzen daten orokorrien. Baina, garatzaileek ezagutute, bai ala bai jarraitzu bihereko joku izango da segurenik. 2008 atzeratzen da, baina beti izango dauna. Hobeda atzeratzea eta ondo ateratzea jolaz bat, ze presak ebili eta gizki ateratzea baina. Hori da. Urrengo albiste laburre Damian hau ja zure etxeko da gizen bat. Star Warsera bueltetan gara, Kotor mitikoagaz, Knights of the Old Republic. Eta remakeek bizirik jarratzen dagoela moten deu, edo hori izan deu Matthew Karch Saber Entertainmenteko arduradun nagusizek. Oina azte batzuk komentetan gendun, ez? Igual horre hil egon zala, bere ingurunien ezala, ez? Arazo asko dauzela moten dabela, eta bar. Eta azkenean arazo horre jundire gehizen bat, Embracerretik, Embracer taldiek Saber bera saldu egin deu, horre gondire, ez? Zalantzak apurbetia ze pasatezan orduan estudiz jogaz eta bar. Baina azkenean emoten dabena betxik,
estudioko arduradun nagusizek berak erosi deu estudizoa, beste enpresa baten bidez. Eta orduan emoten dugu, garapena jarraitxungo da bela, pentset, ja, baiestapen ofiziala dekogu, osak ia noizko, eta ia zelan urte den remake hau. Oso posik, oso gogo askorekin. A ver, zela gainera... Bai, gainera hori, remake bat da, ez da remaster bat, eta ikusteko abez egiten da, PC osterako bakarreketereko da, ez? Bueno, denborakin irtengo da. Gainera Star Wars izan da, ez? Hori da. Eta, kriston joku da, Kotore originala eta bigarren gabe, kriston nadie, eta aukera baldin baduko ze jolastu, mugiko horretarako badare. Joku berdina izango zen kasu horretan, PC-ero mugiko horretarako, eta gomendatzen dut pila bat. Mugikorrean jolas hori... Posterako eta PC-erako, remake. Bale, ordaz, bideoan PlayStation agertzen zalako, esan dut. Bai, PlayStationen kanalekateko bidizio jarri du, bai. Jolas klasikoa, mugikorrean ondo bitzen da, Damian? Bai. Ondo bili, esan mugikorrean jokatzeko moguko jolas bat da, edo pixat kontrolak eta... Bai, ez gainera, dago eginda mugikorrerako. Ordan, da txandaka, baina, bueno, azkenean da, ez da mundu irekia bez, die escenario desberdina, zu mugitzezan normal korrikata, ez da gita, antzeko jokuren bat, bai, gero, borroka die txandaka. Baina, da rol joku bat desela, baina mugitzen dozu, bai, eske da pizka... Final Fantasy bat. Baldur's Gate bat desela. Baldur's, Jedi Empire, edo... Bai. Mass Effect zango dugu zentsu baten ez borrokak, baina, bueno, beste dana, ez? Bai, hori da. Azkenean, mugimendua eta oso txukun dago, gertatzen dana da, hori mugikorraken oso ondo dabil, bai. Lehenengo da bigarrena, zein beto, Damian? Igual, bigarrena espektakularra da, ja grafikoak eta pixkatu beto dago, baina nik bia jolastu ditut hainbat aldiz. Eta bia gustatzen bat. Bai. No. Bueno, bai, remake... Bigarrena geratzen da pixkat, netzat, bukatu gari bezala, baina joku bezala hobia da. Osa, zati batzuk esplotatu gari bezala. Ez da gite, lado zareten nerekin. Nik itxi jolastuta segiz izan, oso gitzi. Orduan, bueno, ja remake honegaz aukerik goten edo. Bai, animatzen zaten. Hori da. Animatzen zaten, pilo guztau jat, beti. Igual aurrenengo dugu baten bat edo beste itxitxe. Steam Family zen albizti bai patu gut, segiz izan oso interesgarrez da. Ze, bueno, oinartien Steamen zabiltzaten ego bandoz agotuko duzue Steam Family Sharing deitzen da funtzioa. Hori ze guztiz eraberritu dabe Valvetik, eta oin Steam Families edo Steam Familiak, ez, deitzen da. Hainbat aldaketa gaz. Garrantzitsuna, lehen Steam Family Sharing edukitzen bazen 10 ordenagailuetan aktibetako aukerie, hau da, nik adibidez, nire jokuek beste 10 erabiltzailegaz partekatzeko aukeri edukitzen duan, ordenagailu bakarren esango dugu, hau da. Nik adibidez Damianeri monen alnetxon, aukeri nire jokuten ebiltzeko bere Steam dekan, baina gero, ordenagailu nagusi zen erabili gure izin ezkero, barriro baizatu biherrean, ez? Olako slot edo tarte bat, berari emon da, ez? Birritzen. Oingoan, ez da holan guztiz, 6 erabiltzaileen artien donoiz partekatzeko aukeri edau, baina erabiltzaileek, ez gaiuek, hau da, oin, Damianari emon ezkero aukerie sartzeko nire famili tarte horretan, erabile izango ban, bere ordenagailu nagusi zen Steam dekan, edo unien erabilaldaben beste edozein ordenagailutan. Azkenien, irabazten urtetan garela esanleik esentzu baten, ez da? Hala, hardwarera ez dago lotuta, baizik eta kontu baten. Hori da. Gero badauzka muga batzuk, igual ez tienak hain politxak. Esaten edotena, zu familia bateko parte izan behar za, ez? Ezin dozu familia gehiagoren parte izan. Hori ze da, bai. Baina, bueno, lehen behar 10 pertsonatako muga hori ikutzen duen. Bai, baina, gertatzen dena da, zuk imaginatu dukuzula, alde batetik ezagun bat, arekin partekatzen dozu zerbait, beste batetik beste bat, arekin partekatzen dozu, eta neiko, ez da, hobeto banatuta egon leike. Zu izatzu adibidez bat, lagunekin talde bat izatea, eta zure familiako hori da. Kin beste. Hori da, nik imaginatu, lehenguzu batekin daukatela banatuta, eta landerrekin eta beste lagun batzukin banatuta. Oin ezingo, oin aukeratu ekonan bat, edo bestia. Egia da, banaketa aukerako behar diela, ze dozen dispositibotan nire kontuak inzartuko naiz, eta eukiko dute familia guztira sarbidea, baina beste alde kentzen doztez, elkar banatu alizateko alde bat.
Aldi berien bebai eroso hau da partekatzeko aukeri eta igual orduen zenun horren beste €1 biherko, ez? Lenguzuagaz edo lagunekaz partekatzeko, zelen beste pertsona horren erabiltzaile zenun zure ordenagailuen, ez? Osea, pasaitxe eta erabiltzaile esan behar dutxu zen, zu sartun bere konture. Eta hortik aktibatu, gaur egun ez da horien biher aukera barrezegaz, besteri barik, konbidapean bidaltzi da, eta listo, ja partekatu duzu. Nire ustez, honek asko frenatzen da bena da, okeres baldin banago, jendiak erosten da benak kontuak ja jokuekin, ez pixkate kopia digitala, baina ja oso pirata, ja. Azkenean badakizue erosteko aukera gondala beti joku bat, igual goratzen ez balduz gertutzen zanean, jutzen deskontu txiki batekin, kopia key digital bat erosteko aukera, baina gero baseren beste batzuk kontu bezala, estimeko kontu oso bat eroste zinean jokua zeukana barruan, eta asko gaitin merkio gertatzen jakotzen. Eta jendeak itxesan asan gero, horrekin partekatu zure dispositiboetan familia bezala, eta dudan zeuzken kontu desberdinak, hola kei desberdinekin. Eta dana jolazte zeben eren kontutik. Baina bakizu kontu asko nondik ateratzen zian, ez? Karo, horregaitik esaten dut. Lapurtutako kontua hau dana ekiditzeko modu bat izan leike, esatia, ez zu familia bateko izan behar zen. Hori baino gehiago da, nik uste dut, baneoak eta bar zelan funtzioetan da ben. Lehen jentik etzen ban, bai, eskontrera jolasten bien, ez da? Jaten bien bat, eta orduen gero, Steam Family Sharingegaz beste kontu bezortzen bien, eurek, pertsona bardinek, partekatu egiten bien Family Sharingegaz, eta counterren jolasteko aukeri eukitzen bien baneo hori janbarik, ez da? Eukin barik. Oin hori aldatu egiten da, famili baten barruen sartu hende bat zen, eta, adibidez, beste batek bat jasotzen badaben, zuk be jasotzen duzu. Dana jasotzen da, famili guztikoak. Orduan horregaz, hori mugatu indabe. Karo, azken nien dago zie, zuk partekatu behar duzule, benetan fidatzaren pertsona bategaz, edo bakizun ez tala bilko, ez, alako guzak eitzen. Hori zaztasuna esan, Ander? Kontzibi orduen, bai. Eta hori azken nien fidatu inbierzarela, ez beste pertsoniegaz, alako guzak alako. Bai, nik uste hori dana, kontrola moten dutzala ere, bai. Erosoagoa dara bialtzaiaren zat orokorrean, egunerokotasunean, baina badauzkan muga batzuk kontutan esan behar dienak. Eta, bueno, beste barik, hola aldatu dala eta hori da daukaguna, eta aldabenak aprobetxatuz ondo dago family sharing nago erabiltzea. Beste, azkenengo bekuntza bat kontuten hartzeko da, lehen ez izenu jolastu joku batera, beste pertsona bat jolasten ibiltzen basa momentu horretan, oin hori bekenduen dabe, jolastu leike online kendute. Adibidez, Portal B aipatzen dabe, ez? Nahi duzule jolastu Portal Biko kooperatiboan, baina familiko batek bakarrik deko. Kasu horretan ezingo zan ibili, ez kooperatibo horretan jolasteko. Bakarrik, modo deskonektadon edo jokalari bakarragaz jolasteko. Orduan, muga horrek be hor dauz, ez da? Obeto, irazten urtetan gara orokorrien, baina bai, badauz. Baina, adibidez, Lander, zuketanik konpartitzen badeu, imaginatu, bueno, kasu honetan Elden Ring jolaza bio daukau, baina imaginatu, zu daukazura Elden Ring, eta nik ez, biok ibili izango ginean historian aldi berean? Bai. Beira hori oso ondo dago. Bai, mugari barik, ganera berez online barik, hori bai, kontu zeki birzu online kontugaz. Ze hori da... Nire ustez, estimen aldetik hori da pixkat, ez? Zentzua, familia bateko parto esate, Dragon Dogma irtetzen da, balia da €80, erosten dau batek familiakoak, eta jolazten dozu edanok irtetzen da momentuan batera, ez? Batera esatet aldi beria, baina bakoitza bere partida. Zentzua dauka. Esaten dut, ez? Familia batean hogei aldiz erostia joko iguala, ez? Eta itxoitzen egotea bestia bukatu arte be, hola ez dago inbiaje. Hori da. Bai, eta bueno, ja albizela burkaz bukatzeko zen luze gabiz, Nintendo albizela deke epatu behar dugu azkenengo, Wii U eta 3DS kontsolen online zerbitzarizek itxi da bez, gaur eberdizen, ordu batetan uste dut, betiko. Zer gatzen dugunek, ezingo dala jolastu online joku gehitzenetan, ez joku deskarge saltoki digitaletik, ez alako guzarik ez. Ja, astu, Nintendo Wii U eta 3DS hilde dauzela esanlik modu ofizial baten. Eta, hau da azkenien ez, kontsolan, eta ordenagailuetako online zerbitzu eta karren gauze bet, ez da? Alako gauza pasalik ezela eta joku asko desagertu guztiz. Bai. Pena bat, baina, bueno. Horrela dago. Eta... Hori da, bai. Ez dago besterik.
Zoritxarrez. Bai, gero biltzen dire taldiek, ez, joku gordetan, azkenien, batzuk saltoki digitaletan bakarrik tope geink, ez, hor dau, adibidez, bueno, estudizo euskaldun batek enban jokue, los delirios de bon, inaz gogoratzen izenagaz, baina, bueno, badozela joku batzuk betirako galduko dizinak, ez, saltoki digital baten egongo dizinak bakarrik, eta ez dagoela besterik gero mantentzeko, espadan modu pirata baten esango dugu. Ja, kasu hortan ezingo zen pirata izan, ez? Claro. Bueno, batzuk kontzeratzen dute pirateoa dala, naiz eta ez... Bueno, esatot, zuk ez badozu negoziorik egiten horrekin, ja, baina, bueno, ez dago kontrabandorik, baina, bueno, eta gainera ez badago beste inun lortzeko aukerarik, joder, zen nahi dabe. Claro. Baina kontu da, hori korten bihar duzule horretik, espadan gorretan, ja, desagartu da betiko, ez? Eta horretan ebiltzen dira talde batzuk. Aipatu da jokue bada espadan, ez aztuteko, da Delirium Studios Bilbotarra kaleratu ban Los Delirios de Von Sottendorf izumente kuadrikulada. 2015 estrenesan Nintendo 3DS-ien, eta, bueno, hori, bakarri bertxinio digitala deko lez, agur benur, ez da ofizialki jolasteko beste moduri gaur egun, ez badeko zunero zitxe, klaro. Ja. Pena bat. Bai. Eta hoize, Ui. Gusto ya, agur esateko momentu du dala, ze bastante. Agur esateko nahi handabiela. Bai, zure konexioa, Lander. Gente nahikotxu batu garela. Justu Lander, zure konexioa aldeiten hasi da, beraz. Bukara eman berdi. Eskerrik asko entzuten osaten danoi, eskerrik asko zuei bai, eta Landerri be gidoia egindabelako eta kistona. Bai. Betiko moduan. Eta txatean parte hartu duten guzti, jende pila bat egon. Hori da. Bai, eta zuen aportazio gaiti baitza. Bai, rekik esaten den bezala, aio pelaio. Hori da. Ale, urrengo azte arte. Agur.